Kaixo. Zer zaude egiten? Pleidorekin jolasean nago, munduko plastilina dikorrena da. Eta nun erosten da? Torri, esan dizut. Kaixo. Nahezu gurekin etorri pleidor estea. Hemen dago. Kaixo. Kaixo. Zer berezute? Ni nahi plus hau, eta daukazuz edo zer gehiago. Bai, daukagu kaja hau, lehen daude 5 plus, eta hau da pizzak egiteko. Pizzarena. Zer bada? Hau, egingo dizuegu berapen bat zergatik. Norazkeniz laguna gehiago. Eta 20 euro mesedez. Torri. Eskerrik asko. Itxengo dio maiari. Kaixo. Kaixo. Zer nahi duzu? Ni nahi eta hori, eta beste kaja gehiago. Hori da cupcakeena. Horrela, 30 euro mesedez. Eskerrik asko. Hau, kaixo. Ni nahi dutxau eta mute hau. Okri? Bai. Hau ez da marka Pleidorena, baino ere berdina. 6 euro. Eskerrik asko. Agur. Nahi ezuten ere etxe etorri pleidorekin jolastea. Oso berandu da, agur. Agur. Otxegingo diogu Luis eta Mireni etortzeko. Bai. Kaixo. Kaixo. Nahi zute etorri gure etxera jolastera. Bale, ondo joan da Bai, plastilina. oso ondo. Bizere, Bai. horren joaten gara. Bale, torri. Agur. Kaixo. Kaixo. Noiz nun dago? Joan da plastilinaren bidea. Bale. Orain etorriko da. Bai. Kaixo. Hau zuentzat da. Eskerrik asko. Ondo doa plastilina. Bai, oso ondo. Probatu dugu bustitzaren eta dena. Bai, agur. Agur. Play-Doh munduko plastilina goienena da! Lehortzen bada, ura botatzen diozu eta ondo geratzen da.